Bueno, atxaldeon berriro, Atzaldeon. baina euskeraz. Vale. Jakiteko nun gauden, egin dugu bideo bat kontatzeko Kris dala euskera irakaslea online eta gaztelera ere ematen duzu, baina Nigerian. Hori da. Vale, kurioso. Prozesu honetan gure arazoa galdera zan de egitea bideoa euskeraz edo gazteleraz. Bai. Zuk nola egiten dituzu zure bideoak? Ni oin hasi naiz euskeraz hitzen eta gustora sentitzen naiz, baina euki izan dut bebai nere buruan gatazka hori, esanaz jo, zein da nere publikoa, ez? Zein nahi transmititzen edoten mezua. Eta askotan eduki dut, gaztelera eta euskera ikasi nahi daben pertsona. Inkluso aurretik, planteatzen eban beba itxia bideoak inglesez, gaztelera ikastean nahi zeben pertsonentzat. Okay. Eta hasi nintzen hor subtituluak 3 koloretan, eta esaten ezin da, jazta. Bai, ontxe bertan, euskerarako transito hori itzen, ez dut esaten bakarrik euskera sinalkotenik, ze badakit, euskera irakastia nahi baldin mot, nire publikoak, ez tosten abela ondo ezautuko. Ez du ulertuko hainbeste, haindik egoteko zure bideoak ikusten hola gelditu gabe. Hori da. Baina, ustot beti da hola, ez mix bat itxeko aukera hori. Okay. Eta, bai, segun zela esnatzen naizen, eskumako hankiakin o eskerrekuakin, orduan erabakiko baten obesten. Gaztelera, euskera, ingelesa, euskalo. Bai, pupurri bat. Zaila da oreka hori lortzea, nola bakizu haintze bertan ze daukazu gehiago, ze jende... Kuriosidade hau argitzeko, aurrekoan justo okurri du jaten galdetzia, nire jarra izeinei, ontxe isa 3.500 bat jarra ditzaile dazkat, eta jarri neban, nahi xau dozuen ere edukiak euskeraz o gazteleraz ikusi. Eta harri itxuen ninduan, zeuneko 80 esan zoztan, nahi xau zebala euskeraz entzutia. Esan, ondo. Baina hori izango da hemengo jendea, edo kanpokoa baita ere, baina entzun nahi dutela euskera pizkat ez dakigu. Ni konturat entzen naiz, ni jarraitzen duten asko hemengoak diala. Eta hori ikusteko aukera eskaintzen dago Instagramik, Bai, sartzen baldin basa barruan settings tal, ikusten dozu zure ikusliak nongoak dian, eta gehienak hemengoak. Baina, jungo ga hartzen. Gero, esan dako moduan, nire euskeria zela esan euskera batua, eta irakasterako orduan ikulertzen dut, aldatu aldotela, baina nire egunerokoan euskera batuan gauzak azaltzen hastia, etxata naturalara itxen. Orduan, horrek be eraman nau, agian batzutan gaztelerara itxera erreza simplifikatzeko. Niretzat galdera da baita ere, nik uste sare sozialetik gero eta ez zailago da soldata bat ateratzea. Zure kasuan ulertzen dut dala gehiago ikasleak lortzeko, edo nola eramaten duzu? Ikasleak lortzeko eta bebai sare bat sortzeko. Edukiak euskeraz itzen duen gazte jendia, bagare, ez gapila bat, baina inkluseo, ondala gutxin dabe kedada bat hemen Donostin, no? Eta azteza pixkator salseatzen euskara irakasten dugunak, Euskal Herritxik, nik ezautze ditzutenez, ni eta beste bixak Bilbo Bizkaia inguruan dare, ez? Eta, azteza poliki erekin be kontaktu eukitzen, eta elkarri laguntzen. Aurrekoan, Xabik, euskera irakasten daben bat, esan zan, Kris, nik agenda daka topera, tal, mutilonek nahi dau ikastia, interesatze jatzu, ez dakit, berakin hitzordu bat eukitzea, orduan horbe badago, ez? Sareko lana, eta... Oaintze bertan, zuzea giputxi bakarra euskera ematen orduan. A ber, euskera ematen ez da. Ja, euskara ematen dana. Venga. Ja. Baleike, bai. Nire ustez horrek be badakala zer ikusixa, ez? Kamarian aurrian berbaitxeko, ez dakit, daka un solturia hau ez. Seguro nago, irakasle asko dongo diala eta oso kapasak eta egingo debela, ez? Beraien. Baina agian ez da be paso hori eman euskera... Karo, zu adibidez Instagramekoa ez dakit familiatik datorren, baina zu familian badezu beste... Bai, asko kezautuka, nire anaia, Azpiazu Fitness, Paulo Azpiazu harri jasotzailea. Bera hasi zan pandemia garaian, hasi zan hemen Donostiatik, de hecho,
eta, bueno, beran esparrua desberdina da, kirola eta, ez? Baina erabaki zeban, berak YouTuberako bideoak grabatzen hasteko etxian, beran burua eta bai. Hau bai euskeraz, gazteleraz? Gazteleraz itzen dau, bai, gazteleraz itzen dau. Batzutan peni ematu ez dabe bai, eta gure artean joera hundixak hau, anaion artean, anaiarregon artean gaztelerara pasatzeko, eta ni bana hor esaten, guazen, ez? Baina, bueno. Claro, baina horregatik hau da oreka hori bilatzen nahi garena, kontatu nahi dugu zerbait dela gurea, baina munduan jartzeko jarri behar dugu gazteleraz, ingelesez baita ere, noiz baita ez? Hori da. Nola kontatu gurea, gure jendearekin egon baita ere, baina kanpora ireki, bai. Ezagutera, bai. Hor dago oreka. Zube ustote zalantza horrek euki dituzula, no? Bueno. Bai, ni hasieran egiten nun bideoak YouTuberako gazteleraz eta euskeraz, aukeratu bat, gehi edo frantsesa edo alemana. Ni frantsesez gutxi gora bera, alemana ere ez dut egiten nahin beste. Eta, bueno, Ja, bai. Terrible. Nahazte borraste. Baina, bueno, ikusik naturalidadiakin, ez? Eta intensio honenakin, hortan da. Gero adibidez, publikoa nola jasotzen du? Ikusten, imaginatu, publikoa ez dela hemengoa, nola jasotzen du hori? Ikusten du batean bideo bat euskeraz eta zesaten du? A ber, ni heiterrekin naiz gehixegi sartu, Argi geratu da erantzuna, ja. Bai. Aurrekoan, ondala, 3 bat egun igo ginoan azkeneko kolaborazio bat, beste, bera, andaluza da, Txema, kriston tipua. Eta gustatzeko kolaborazioak itxia irakasle desberdinekin, eta lehenengoa inginoanak nahiko ondo funtzionau zeban, eta bigarren bat itxeko plantau ginoan. Eta hortik 10 minutura publikauta bat, ja azten naiz irakurtzen komentarizua, eta, bueno, fuera de tono. Azko politizau itxen dabe, inungo zentzu barik, euskera gaztelera itxen dozu bideo kolaboratibo bat, eta nahi dabe hor sartzia, ez dakit, morrua, ez? Orduan, nik direktamente ignorau itxeitxut. Ez lagatzen horrek niri geixegi afektatzen. Bai. Interesa dakanak, ikusiko dau, eta ondo, eta bestiei, ez da eman biharri jokuik. Niretzat, harrera normalean Europako jendeakin edo munduko jendearekin oso ona da. Espainiako da dira batzutan pizkatola, baina orokorrean beste lekuko jendearekin, da como, ze kurioso, ze kontatu pizkat, aber zer den hori, eraki zer. Bai. Azte honetan kontaktau dozta Drop plataformak, nik emena bezautzen, baina da aplikazio bat, hizkuntza pila bat dazke, eta ontxe justo sartu dabe euskera aplikazio horretan. Eta nozten, Kristal, zure edukiak ikusi ditugu, eta guztoko jakun zuk gure proiektuan parte izatea, eta pixkat konprobatzia ber igotako edukia ondo dagon, eta nahi bot bai kolaborau beraiekin, nire ahotza, eta bideo batzuk euskera zitzen, eta aurra eta beste. Ni ez nengoen hemen publizitate egiteko, baina egon geha bai borrokatzen urteak eta urteak Duolingon sartzeko euskera, eta ez dugu lortzen, nora da hau berri? Drop. Bai, gero jarriko bor, espixan, ez? Bai, eske, claro, eske, bestela. Bai. Ni joru babe honitzen horbiatzen da berdu Duolingon zagoan, baina ez da, ez. Badago zerrenda luzea Klingon, barne, eta euskera dago Duolingon, a ber. Bueno, euskera sartu da, ja. Hortarako, bueno, ingo bai, gure aldetik behintzet. Bueno, gure hurrengo bideoak orduan zer? Gazteleraz, euskeraz, dena batera? Bixak nahaztuko itxugu, ez? Eta gero ja ikusiko. Ikusiko geha. Eskerrik asko, oso gustora naiz. Venga, esker. Vale. Primeran. Listo. Hala, bi bideo. Makina batza. Bueno, bi bideo, bi grabau. Ya está, 8 hartu dozu. Gelditu da, ez. Berriz hasieratik dana.